Ura da, gu gara. Ibaian larrialdiren bat, deitu bat bira. Suteren bat ikusiz gero, ziztu bizian bat bira deitzen dugun bezala, ibaian ere larrialdi egoerarik antzemanez gero, deitu bat bira. Dela isurketa susmagarriren bat. Dela ezoiko aparra. Dela ur azalean orbanen bat, koipea, gasolina, koloratzea. Dela kiratsa. Dela hildako arrainen bat. Dela trastetzarren bat. Bat bira deituz gero, esku hartu behar duten administrazioak koordina daitezen laguntzen duzu. Horrela jokatuz, osasun publikoa zein natura zaintzen duzu.